mutrikuarrak gea. Hemen zian, eskola bat, goixean nazionala, plazan, goiko plazan, eta gero, zamielak, mojak, gero. Ez, baina eskolak iso zozen, nazionala zozen, 2-3 eskola, nazionalak. Beste bat zauan, maristako hermanuak. Baina, nire... Eta honek, neskazaken? Bat. Gero gendukan mojak. Mojak. Danazan bajotia, eta zigortu itxezigun asko, bai maistrak eta bai mojak. Osan gogorra. Niretzat oso gogorra. Aintamentua azpixo zen. Udaletxia, bain. Eta oan du, bueno, beti izan da udaletxia. Lehen ziren lokalak, por ejemplo, hemen zauan, beko eskolia zen, haintze plazan behian, eta oan du, zarren etxia. Hain besti hermanua zozena, hermanuak, ordo kulturetxia bain. Erderaz. Hemen zauan bat, maixu bat, zauan, 8 zen da maixua. Arek ematen euskeraz. Baina, hain zauan zigortuta, guri ezigun utzitzen euskeraz izketan erez. Albarre Kristiano zate zeu. Eskalian euskeraz, Ez debekatu ez, baina... Zegoen debekatuko zauan, eskolan bertan. Eskolan. Kalian du, danon, etxian, bai, dan euskeraz. Gero jendia izan nien etortzen lanea, zela jende asko hasi izan sartzen kanpotik. Guk lanen bihar zaten gendun, gero hasi ginen erdalduna kanpotik etortzen zian, ja hor ere, hor asko zigortzen zigun jendiak, etortzen zian Espainiatik lanea, eskona, mutrikura, eta, klaro, guk, arek erderaz etxe zeuen, eta guk berderia guretza zen tabu. Zakun gustatzen, da esan gure gogokua, klaro. Torduan esate zegoen. No está bien, hablar el cristiano hori. Euskeria. Euskeria, bai, euskeria. Oan, etxan dugu... Bai, euskera... asko geure morukuak... Ez da gipa... Berriz, modi harture erderea. Salto etxen dugu beti erderea. Xena ikastola da, umedanak, ez? Bai. Ikastola. Gurasuak, mutrikuarrak. Bai. Mutrikuarrak, ikastola ere man, umia sartu, eta eurak gero erderaz. Eurak euren artian. Mutrikuarrez negexo, jendia mutrikuarrez gexoetzen dugu. Umeak ere, hombre, umeak ere mutrikuarrez, baina batuan ere, ikastola bai. Euro dozenian etxen duela batuan, Herriko girua duk asko, hemen gaina asko eman digu, egurrak eman digu asko. Hemen, Guardia Zibilek bazoze, baina horretxio... Orduan hemen Guardia Zibilek... Eta Guardia Zibilek ziren bastante hotxanak hemen. Bueno, kartetan egitzen ametxe jendiek. Baina lakin da, ez zian... Bueno, geroa bai, geroa gogortu zan, geroa ja, geroa hemen ere pinizemen kuartela, goiko plazan. Eta, bueno, zaintze zigun, da kuartele eramate zigun por menos de un bledo, niri ere eraman izan di, Niri amak ez da gipentzian galtzerdixan 3 koloriak, o 3 izartxo. Eta, sartu gina mendixanien, eta taberna eta etorri ziren 2 Guardia Zibil. Bueno, etorri zaten desan zian. Zuzea arantxa barrenetxe eta bai, zuk detenitxuta zuz eta kuartele etorri bizu. Eta esan nion, bueno, eta niz ze haura, zerretxio karri nazue honata. Tu llevas ahí los 3 colores, y eso no puedes llevar. ¿Cómo que no? Pero si esto no es nada, izarra daria iru. Claro, ez gingen du sartu, eta gure amapa, ez da ginek, kadeneta bateneo, galtzerdi xei entzion galtzetinei, 3 koloretxu egiteni. Ja, zizan, gogortzen gauzia. Eura gogortzen eta gu ere gogortzen. Geixo, etxen ginen, geuk ere beti atzea ez gendun etxen, da aurrea eta holaxen, euskeri ere, holaxen ekarri eta etxen, baina bai, presioa handi-handixea. Hasta oantxe arte, Hau herri hau izan da oso langile, osake, fabrika asko, konservak, eta sokak, eta ez dakizu, sakuak, eta esan da aberatza industria aldetikan, osake, eta batxare zer bai, zirugiare bai,
fabrikia de cirugiak, tijeras, horrek, gure izak, hola. Hortizatorren enpresa horrek, arrainendik gero konservas, horre fabrika horre ziren. Fabrika de konserva esaten da. Arruti, Siso, horre ziren konservako. Don Jose, Morenito. Dala konservako. Zuri daue. Orduan etxezen horren lana, emainelak itxasuan, eta gero handrak, antxoiekin, atunakin da. Atuna, antxoia. Oan da diferentzia, behi dauze diferentzia. Orduan generalian, oan dana kanpoa. Esan ikusten. Azteko gara bestela hon jenti egiten da kanpoa lan ez. Kanpoa, amen, esto. Aztegurua ba. Aztegurua mendira gu. Mendira juten ginen, eskursuak ipintzen gendun da mendira. Eta gero bandia jotezoan. Musika bandia. Musika bandia. Hori ondarroa. Ondarroa eta deba, geixo ezen. Bueno, deba egitxe, gu deba gara gaztezan. Ez baina, deba juten ginen, politxe zatezan. Korreuak zozen. Korreuak, autobusak. Bai, bipizokuak. Eta korreuak zian politxak, zuri-zurixak. Eta gero atzian, gora juteko, eskeletak atzetikan. Klaro, orduan gonakin ibiltzen ginen ba. Eta mutilak egotezian, listo, eta guk ezaten gendun. Bueno, haidea gorutz eta, jolin, eta gonakin da zela honek, marrajuak, hola behi da guri, betikan gora eta guz zoiekuek, ia ez gendukan besterriz, hartu hankarte, eta honek haintxen, jota. Handixak, duk ondarruekin handixak. Ondarruekin eixen. Lagun asko asko. Deba guekin mutrigu, porque más señorial zien horrek. Ikizan nuarakau, baina folien amor, bai, folien de más. Hane, folien egote gehiago. Orduan, gure denboran. Baina ambienti ez pentsa bromako, Entonces zien igual mutrigu ful ondarruekin. Bueno, eskuetata dan, Bai, politxe, batzuk hartu aterkin eta akordatzen nahi joan albitruena eta jo burutik eta ondartarrak arek, gogorrak, ondartarrak osoiaz, jende... Ondartarrak ezen batera albitruena... Gogorra dia. Erreka bota, Bai, gure denboran politxa zan abrea, ambiente... Eta gero dut esan... Anetzia, futbolistak eta naixa, olaunena eta aurra eta... Danek izenak indan ibiltzen ginen, nana diarka, venga, dale, eta bestaldetik ondarretarrak eta. Gero amaitza zanean partidua, gero musikia, malenetan, bai, madalenak, eta gero galbaxuek bai, oso jai politxek. Lehen, zan politxa, lehen gu ba. Oangua baino niretzat politxo, nire gazte denporakua. Orduan etxezian zezenak, politxak gero etxe zuen txarlotadak, eta horretzatezan guretzako, bueno, oso politxa. Eta pelota partidua. Gero, pelota partidua zestan. Hau motriku izan da zestakua. Remonte ez, zesta punta. Zesta punta, bai. Eta oso ona gainere. Hau motriku ara ziren onak. Onak. Munduko onak eta da. Handikan ona, asko aldatura. Jaixak diaz, jende asko, lehen entortzen da, fama handi sartu zuen honek. Eta danazan, erana, puskatzia, oan pixkat barihua baretzen hori. Bai, ezin. Oan xosnoak eta ametxen dut ibili ezin. Jaixak itxi. Bakarrik erana eta... Orduan egon baino iso. Bai, asko, Taberna txikixek ez. Bakarrik ardagutze egon zen. Bai, baina... Taberna asko zen, Bai, txiki-txikixek zian. Bai, Ametza. Ametza. Aura bizi Aura betiko tabernia. Jaixo horretik gana hori bizi. Hor beti lehenere jaten da ematezan. Bai. Tomoñan segitzen dugu, Hori hotel txiki bat bezala zan taberna hori. Tomoñan segitzen dugu, Bai, guain ere bai. Jaten da ematen da. Osondo bateu egainea. Hori bizi guztikua. Hori bizi guztikua, geure akorduz bizi guztikua. Guk ez dugu ezautu hori, bueno. Guk ez dugu ezautu ez. Baina guk barakiko. Baina gure zua jute zian, jaten ematea presai. Nerea jutze zan gure ama, eta jute zan gure tia. Gure tia, hiru aizta jute zian. Geu jateko ez, akordatzen nahi horrekin, baina arei beti iramate zizuen zeo zer. Eta gero, zamen hori da. Zeminexu hori zatu dugu. Zemenexu, baina esan zan kartzelia, eta bilurgarri. Hor pasaturia gauza bilurgarri. Ordu ez antzeman bilurra. Bilurra, gurasoa. Gurasoak ezigun, guk esaten gendun gurasoa. Erdirik ezigun esaten. Baina esaten zigun ez. Ez da izere pasa, bueno, aurra bestia, ez da gizu. Ez zeuen nahi.
Hor kristona pasau. Gurasoek ez zeuen nahi gu jakitzeik, eta hori da penia. Horra jute zian, zela gozea undisa zagoan hor, hiletxe zian, ume asko, andra. Torduan ekartze zituen hiljakuen mutrikura. Nik hori eskabitxan da, ebiltzen nintzen lehen guai entzun da, edadekuei da. Barakizu zelekartze zeuen igual nik atera etxen da. Karruan ekartzen burdixan, umiak eta hila, goziek hila. Eta bizirik ere ate izan deue, eta eura negoziatu. Hori ere, enteratu geha gauza horredanakin ere. Eta gero, hemen bizizian, horretorri zian apresa, gero hemen gelitzu dira bizitzen. Torren umiak eta hemen doz, eta gaur izanez. Han ipinitxaroz plakak eta ipinitxaroz, ontsi ipinireue, ezin gendu neon isilik ere gauz horrekin. Zaturran hor oain dio ateak horiaz gauzak, ateataro, ateataro liburua eta dana, pelikulia ere bai, esan zan zora garxa, nik ikustxanak. Nik uste baietz. Garantzitzu bara, no pasak Bai, turismo hori da. Dirugabeko, gomorukua. Dirugabeko, hori da. Boigo jandaio bai, baina... Bai, da. Generalian, honesti tortzen turismoa. Nik atxukalia, bat, politxa. Atxukale, motriko atxukale da hori da ordo, biztitxasoko biztia dagoena. Bai, atxukalia. Hori da, hortzen du, hortikan. Mirador bat. Miradora bezala. Eta jateko asuntu da, ondo jateko. Udan marmitxakoa. Da, gure tipikoa. Mutrikuarrak ere oso langilia dira. Bueno. Langilia, bai. Jatorrak eta langiliak. Hortan, Gea, jatorrak.